epa lodo, hemen gultan Transport Fever jogarekin saiotxo batzuk egiteko, orain bueno, pizkat erakutsi nuen pizkatxo bat zuzenekoan, baina no, saiotxo batzuk egiteko pizkat igual behar bada sakonago ikusteko jokoa. Orain dugu partea librea, custom egingo dugu mod batzuekin sartuta ditudalako, eta beste hainbat mod jarri ditudalako lehentze bertan. Beraz, hasi baino lehen, bai, Franz, takata, hau ez, hau bai, eta hau. Dena Europan egingo dugu, guardar, eta zita jarriko diogu, zita nahi duguna jarri diogu, zer sortzen digun. Hau jarriko diogu, zita bezala, norbaite baldin eta badaukat jolaztu nahi badu, zita hau jarriko diogu. Dificultad intermedio, tamaño gigantesco, formato del mundo. Ah, 1.1.3, vale, ese bez. Urte honetan ziko gara. Eta eraz, karga desala, karga pizkat kostatzen zezkiola eta. Da, honek behar bada daukan gauzarik txarrena, izan daiteke, kargak asko kostatzen zezkiola egitea. Baina, bueno, beste guztiatik jokoa oso ondo doa, eta oso emaitz onak ematen ditu grafikoki, bereziki jartzen dugunean lehenengo bistako sistema hori oso polita, gogatzen dauena ustut autokat zala zeukala bista hori, ez dut gogoratzen oso ondo. Bueno, hori ikusten dizu ja pantalla karga, benetan ikaragarriak direla. Hau bereziki nik ikusi dudan den artean gehien gustatzen zaidat pantalla karga da. Nire ikusi fototek, gero gustetarka. Bueno, zertaz da jokau dua garraio enpresa bat sortzeari buruz, eta txartu ez basabiltzate edo txartu ez banabil eta denok ondo goratzen bat dugu. Joko hau Transport Giant joko antzekoa da, Industry Giant bat ere nahiko antzekoa da. Eta egia esan da sortzaileek Transport Giant jokoaren omenez egin dute. Egia da Transport Giant baino askoz ere komplikatu gaua dala. Egia esan da zurazki izena bet Transport hori jartzea eta aldatzea Giant Fever gatik zurazki pizkat joko hori burura erakatzeko izango dala. Oso lan bikaina egin dute esan beharrekoa dago, baina, bueno, beti fallo txikitxoak beti daude hortik. Ja, bueno, oso joko oso bikainekoa dala, benetan oso gustokoa. Kriston bizade eman ditut, ja, jokonetara, atera zenduera hilabete bat edo hilabete honen hasieran edo horrelako sortzian. Hilabete honen sortzian eta lehenengo lau egunetan bergota mara bat lujolaztu nuen, me metí un panzote de horas nahiko serio. Ojo, Transport Giantean berdinak atatzen zitzaidala, ez pentsa. Orduan, hainbat rekurtsos behin daude garraiatzeko, pertsonak, petroleoa, janaria. Nire ustez aldo horretatik rekurtso gehiago sartu barko lituzkete. Baina, bueno, denbora, mozak esan zuten hasieratik moderrei errestasunak emango zizkiela, emango zutela, ia da, errestasunak ematen ari dira, eta asko nago baitzen da, mod asko agotzen ari direlako, bereziki tren, autobus, trenbia eta alako gauzetan, mod asko agotzen ari direlako, gale? Eta hori asko eskatzen da, launtzen duelako komunitatea bizirik egotera. Bale, beltzez ikusten duzuen ebe, bale, beraz peldutu, kargatzen dago mapa. Ea ze nolako herriak kargatzen zaigun, hasieran pizkat pesatu ezen daiteke, baina onda aprotzatu nahi dut baita ere hasiera kausak azaltzeko eta abar, orain kargatzen duenean, eta lehenengo lineak zutzen ditugunean, hasieran zeurazki busetan oinarrituko garrelako, bale, mendeko gorria, bale. Hemen ja ikusten duzuenez, ja, hau mod bat da, motoni esker lortzen dugu, kuk nahi ditugun industriak erekitzea, bale, interesatzen zezkigunak, Castellón de la Piedra, herria hartu zezkigun.
Antaca, Arona, Arrecife, Badalona, Batera Bilbo, Capital, Cádiz, Castellón de la Plana, Gijón, Rincón, Madrid, Mataró, Rincón, San Fernando, Santa Lucía, Santiago de Compostela, Sevilla, Útera, Villafranca. Ba, San Juan gara, ia irureun dituela, azteko, nola dagoen kokatuta, geografikoki eta... A ber, hartuko dugu hau, ideia bat egiteko, vale? Kota lerroak. Bale, bitu hau nahiko ondo dekogu hemendik, ona, errepidago erabiliz, ona karri aldugulako, Kadiz pizkat zaila gongo da, nahiko desnivel desenteak daude, baina, bueno, berez baita ere nahiko simple izango hobeto esan da, mendik lerro zuzen bat egin aldugulako eta lotu, hau aprobetxatu eta hemen lerro zuzen bat sortu, eta Arganda de Rei be antzeko parezido egin daiteke. Gero Kadiz hemen lortu daiteke La Rinconedarekin, esan horreko guzubitxo eta dan alotzeko, eta beranduago hemendik eraman onarte edo eta hemen desbio bat egin Mataro era lotzeko, baina bueno, gatu du Santiago de Compostela eta hor dago Madrid. Mieres ere hasiko gara, bai. Hemen hasiko gara momentuz, behitu zelako erekin handiak, bale. Hasiko gara abusekin egia esan da, Hasiko gara abusekin, a ber, bat, bi, iru. Bale, hau jarriko diogu, bale, ondo. Hasiko gara busekin, eta hasiko gara gutxo gara erdiaren erdigunean egiten, naiz eta eraikin batzuk bertan bera bota. Bale, hemen ez eguzaltzen, hemendik edo nahiko eraikin handiak ditu. Nahiko gasto potente izango da. Edo hemendik igual. Beitu, hemen ondo. Ez da beste gain bezain garesti. Bale, eta ere berdutugu kotxerak. Bale, orduan kotxerak, ja pizka bat moida... Bale, kotxerak egingo ditugu... Ez que ez dakit oso ondo... Ondoan jartzea gustatuko letxaidake, edo nahiko hurbil. Baina ez dut bez diru asko gastatu nahi. Botxe. Bale, orduan, hemenik lehenengo lerroa izango da, ona. Rincón de la Victoria. Ingo dugu, orain, ingo dugu, hemen, hotako txikitxo bat. Diru gutxeko momentuz dugunez behar handiagoak, txikitxo batekin soberan dekogu. Bale, eta orain jasiko gala, a ber, lehenik eta egin errepideako betzen. Bale, ikusten duzu zertatzen dut errearen errepide berbera. Eta, patakada, barrita magikoari. Eta horrekin hobetzen ditugu errepideak. Bale, ez da bat ere komplikatua. Orduan, orain, hartuko dugu noa linea, hemendik, ona. Izen aldatuko diogu, jarriko diogu Mieres Rincón Victoria. Eka, maiuskuletan jarri dut nahi gabean. Bale, okendu dezakegu, hau hemendik utziko dugu gerolako. Eta orain ingo duguna da diligentziak erosi, bale? Comprar vehículos, pasajeros, diligentziak. Kolore horitxoa, igual jarriko diegu. Adibidez, eta erosiko ditugu burrada bat, igual... Iru, lau, bos, 6, zazpi, sortzi, behatzi, amairu, balado, amabost, amasei, amazazpi, amazortzi, emeretzi, hogei, hogeita bat, eta bi, eta hiru, eta lau, hogeita bost. Venga. Hogeita bost erosiko ditugu, eta jarriko ditugu linea honetan.
Eta horren bilatuko du beste herritxo bat. Honetaz pizka bat urrunago. Bueno, nire zerik guztak biztanleriak handu dugu, baina bueno. Berreunda pikukoa, berrogeta sortxo baino handiagoa. Arrecife. Vale. Jo, nire zetik urbil dago. Vale, bajongo gara adibidez. Sevilla ez. Hemen pizka komplikatua dago dena egiteko. Beito oso ondo dago. Trena edo errepidea eta hemen hau gordeko dute biharko egunean itxasontxa jartzeko. Bai horiz. Egiteko adibidez hemendik ona bus bat, edo hemendik behitu Gijon, Utera bus bat, eta gero Oteratik ez dakit nora itxasontxeekin. Oso politara daiteke eta egia esan da geografiagatik nahiko lan egin beharko dugu. Beto, baina igual San Fernando nazten... Hemen potentzatu nahi dut itxasontxeena. Vale, hemendik Gijonen... Castellón de la Plana lotzeko gero, saia izango da, edo tunel bat edo maldangora, maldanbera, baina bueno. Konponduko dugu, bolta emoten hemendik baita ere. Bueno, konponduko gara. Gijon Utera egingo dugu lehenik eta behin. Horretarako kreditutxo bat hartuko dugu. Hortik adibidez. Eta hemen bai egingo dugu lau, porque principios ez dauka oso garrantzi handia, ez da oso importantia. Kontuz desnibelekin eta abar, vale? Kasu honetan ikusten duzuen ez nahiko desmonte hau egin behar dugu eta nahiko kostosoa da. Utera nahiko handia da, baina bueno, momentuz honekin konponduko gara. Egia esan da Utera bilakatuko dut Printzipala errepide honetan, rekorridu honetan. Jarriko dut kotxerak. Hemendik behar bada adibidez. Beitu, hortxe. Bale, eta nengo duguna da Lerro Berria, epa. Nova linea, Utera, ona. Vale. Aldatuko dugu izena. Utera, Gijon. Perfecto. Eta errepideako betuko ditugu. Eta subia ziurazki baita ere aldatuko dugula, baina momentuz ez. Momentuz hori horrekin zeberan dekogu. Itxasontxak ez daudelako. Biharko egunean bai, no se puede construir. Vale, orduan, vale, ematen badigu egiteko, ingo duguna izango da. Afuera. Hau berdin du. Hauek berriak dira. Bale, hau seinaleak eta, bale. Eta hemendik, subitxo bat. ¿Cómo que no? Ahí va la hostia. No la has hecho. No se puede construir. Etorri zergatik. Venga, ya. Esto está ahí sinesten ezin dela eraiki. Ara erakintxo hauek botako ditugu pikutara. Bale, igual, atxagotik hartu behar du.
A ver. Ondo, zonalde guztia botatzen dit pikutara. Que bonito. Vale, zetuko gara este gozat egiten. Dugu norte, ingo dugu pizkat. A ver, egon, Ingo dugu nekin, vale, hortxe. Biharko egunean. Ez dugu ematen. Vale, egon, itxoin. Nahi duena daia prestutxi. Biharko egunean itxasontxeak basatu alizateko, ordun. Hor bidetxo bat utzi. Txoin, Utsi nazazue momentutxu baten. Hortze bai, orain bai. Ben ja bidea usten dugu biharko egunerako, orain bai. Hortze, orain bai. Hor, bidea dago, biharko egunerako. Hori da nahi nuena. Vale, eta hau lotu behar dugu oraindik, vale. Listo. Orain bai. Sortu dugu lerroa, ezta? Bai, vale. Orduan egingo duna da hartu, mendik. Eta gusak erosi. Comprar vehículos, diligencias, jarriko ditugu berzonekin. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, amaika, amabi, amairu, amalau. Amabost, amasei, amazazpi, amazortzi, meretzi, hogei, hogeita bat, eta bi, hogeita hiru, hogeita lau, hogeita bost. Primeran. Eta hogeita bost ditugula, asignan lineaz, utles Gijón. Vale, eta listo, eta hasiko dira bai bus guztiak ateratzen pizkanaka, bai hemen, bai bestean. Orduan, noren kontrolatzeko gastuak eta bar, hartuko dugu hau, hemen jarriko dugu. Hau hemen, ikusteko urteak eta irabazten duguna, naiz eta hemen irabazten duguna ikustezak egun, hemen urteak hartzen zezkigu, eta hau prestamoak eta bale itzuli alizateko. Detaile gehiago, motak aktibatuta dituzuen logorak ezin izango dituzuen lortu, vale? Motak banilan bakarrik lortu aldila. Eta hasieran bereziki urte hauetan pizkat negatiboan hasiko segeta bar, eta hasieran pizkat hobeagoa da mantentzen ematen denboratxo bat pizkat esprimitzea behikulu hauek, vale? Gerorako asko zer hobeagoak izango direlako. Baina, bueno. Zer gehiago komentatu nahi nuena, aprobetxatu lehenengo saiotxo hauek, pizka bat geldoak edo astiroak, geldoak izango direla, bai, geldoak itxo egukia da. Badakit bideo batzuk orain ditudala pendiente bat, bezik adibidez, Rent Japanese to Survive bigarren saioa konpontzea, komen artean, pendiente daukat, bale, fallo txikitxo bat izan zuen, enkoderra eta berladatu nuelako, frogatzeko gauza bat, baina ez zen ondo atera, beraz.
kasatxo batzuk aldatu behar ditut, eta konpundu behar dut ondo ikusi ahal izateko. Ziur aski dudan izango da hirugarren saioan bigarreneko lekzioak sartu, eta holan entratuko sarri, bale? Beraz, adorratatik hori. Zer gehiago, bale? Ea azten naizen editatzen getxoko saloiko bideoa, bale? Pasan azten nahiko perezoso hutsa egon naiz. Eta gainera duela bi egunetik lanuen hasi naiz, pero ez betare bakarrik goiz ezin alditu gauza hauek orain. Lehen baino beto, lehen denbora gutxiago naukan, porque nengoen goizez eta arratzaldez lanean, eta orain bakarrik goizez, baina bueno, ea jartzen ezin horrekin be, eta datorren aste burua fanasiru, zara nola egiten dudan, porque bakarrik larrupako izan eta dobekan zehar bakarrik joan izango dut, eta bizitza konpondu barko dut baita eren eskalagunarekin, porque en fin. Zer gehiago? Hori uste dut, pazientzia, bale? Zaituko naiz goizlen batetan zuzenekoaren bat egitea, baina ez dakit nora izango dudan, ziur aski nahiko komplikatu izango da. Saiatuko naiz, baina egitekotan izango da goizeko 8 bederatzeetan egitea, 10etan beranduenez, eta lan beranduenez 12etarako bukatuta izatea. Baina badinotxuet pixka bat komplikatua dagoela oraintxe bertan, jaieguna ez badaukat edo, pixka bat komplikatua da. Hori bai, saiatuko naiz jaiegunetan eta saiatuko naiz egiten zuzuneko gehiago eta lan zuen disfrutetarako, bestak beste, porque orain pixka bat komplikatu egongo denez, ea lortzen dudan pixka bat bizitza emotea. Eta hori gutxi gora bera, eta 20 minutu dela magu, ez dago asko zere gehiago egitari, zure aski lehenengo urte hau pizkat behikulo saldatu arte edo pizkat nire kontura jolastuko dut, zaituko naiz, zitiz eskanaiz egin duen bezala, pizkat zuek ikuste pizkat ni jolasten aurrera eramateko, dirua lortzeko, kredituak entzeko eta zuek ez aspertzeko. Eta zer gehiago deko gortik, Elfo Silvanak datoste Total War Warhammerera, aldudanean erosiko dara DLC hori bai edo bai, eta baita ere beste hainbat DLC batzuk erosteko goa ditu, baina diru gutxi. Zer gehiago etor daiteke, Mass Effect lau, horrendik eratzen zaiola, baina baita ere daukat horren el punto de mira. Eta ez dakit zer gehiago. Ustut ez. Ez baina hiltzarto, hori da gutxi gora bera gaurkoa. Mozak horreinik ez dugu ikusiko, bale? Moz gehienak mozasko trenak dira. Baina momentuz busekin hasiko gara, bale? Asko zere merkeagoak dira, trenak nahi kotxo kostatu egiten dute eta nahi kotxo kostatzeaz aparte ondo datorko kontrolatzea lerro nivelak eta bal. Segurazki trenak errekurtsoak garraiatzeko erreliko ditugu, ziurrena, bale? Ikusiko dugu, porque behitu hemen ja, mire zen jende pilon dago, behitu ikusten duzu nola doan pizkanaka gora. Ikusiko du nola egiten dudan dana, porque mapa ez da munduko berena, nahiko menditxoa da, egia esan da. Eta hemen, adibidez, hemen, Madrid eta Santiago de Compostela nahiko lauak dira, bizonalde nahiko lauak dira. Madrid gara zurazki busak jarriko ditut, eta Santiagora zurazki tren bat, porque nahiko distantzia luzetxoa da. Trenekin hasten basari, bale, Europan, estatu batuetan ez hasi trenekin. Europan hasi zarete trenekin, asko zere nahiko simpleagoa da, bale? Jende gehiago botatzen da trenetara, baina kontrolatu gastoen movida, bale? Nahikotxo tren bat, nahikotxo kostau egiten duelako, beraz, kontu zibili. Ez suizidatu, ez sartu hola loloko gauzak egiten. Bi bus lineekin azteko nahiko ondo dago, nik uste. Bale, beraz, hori, nik ustut momentuz hori da zenbarreko dagoen dana. Beraz, espero du guztuak esatea, 5 minutu, guztuak esan baduzue,
Bak iso bezen zuen, zaintu, eta horren arte lagunok. Agur.